Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Bertan Julen Aldazekin gaude, Txantrako Felix plazan, Txantrako konpartsak egoitza duen lekuan. Gaurkoan bertara etorri gara, Txantrako konpartsaren inguruan elkarrizketa bat egitera. Konta iguzu, Julen, noiz sortu zen zuen konpartsa? Gure konpartsa 1984an sortu zen. Harmonia Txantreana Peñako txikien inguruko sekzio batetik, ateratako proiektu batetik, eta gaur egun arte Peñaren inguruko sekzio bat moduan funtzionatu izan du. Eta nola eman zen hasiera hori? Nor bultzatu zuen konpartsa honen hasiera? Esan dudan bezala, txikien inguruko sekzio bat zegoen, Peñan sartuta, hor egon ziren eztabaidatzen, txikiendako zer egin zezaketen inguruan eta bar, eta hori konpartsaren ideia ateratzen, erraldoi batzuk sortzeko, bere garaian bakarrik Iruñeko erraldoiak zeuden adibide gisa, eta hortik hasi ziren pixkat pausoak ematen. Urte parrasta bat eramaten dituzue, Txantrako konpartsan. Zer dakigu hastapen horietaz? Hastapenetan, Iruñeko udaleko erraldoiak ziren erraldoi bakarrak Iruña mailan, eta ideia sortu zenean, joan ziren, ideia zeukaten pertsona horiek Iruñeko udalari pizkat deia egin zioten, ikusteko ze egin zezaketen edo ze informazio jaso zezaketen Iruñeko erraldoien inguruan sortzeko, eta gero gure pertsonai guztiak, figura guztiak, auzolanean egin izan ziren. Pizkat ideia, informazio hori jasota. Iker Anduezarekin gaude, baita ere Txantreako konpartsako kidea. Pertsonaien inguruan, erraldoietarako ze pertsonaia aukeratu ziren, eta zergaitik? Bere momentuan, Nafarroan gehien bat, erregen figurak agertzen ziren, eta gero baita lanbideenak. Eta proiektua burutzen hasi zenean, kontatu ziren zerbait ezberdinak ez zutela euskal kulturarekin lotuta, eta hortik agertu ziren lau pertsonak direla euskal mitologiatik jaiatoak, Tartalo, Sorgine, Basagon eta Mari, eta hori da gehien bat egin ez zutena apurtu pixkat dinamika horrekin hain jerarkikoa aurretik zegoena. Nork eta nola aukeratu zituzten pertsonaia hauek? Peñako sekzio batetik zen, aurrentzako sekzio batetik, eta azkenean auzolanean landu zen gauza bat izan da, ze azkenean
bai auzoaren proiektu oso izan zen, peinatik jaiota, hien bat. Pertsonaietan zein izan da hastapenetatik gaur egun arte eman izan den evoluzioa pertsonaietan? Pertsonaietan, printzipioz pertsonaiak bai fisikoki eta bai ideian asko mantendu dira gehien bat dinamika berdinarekin, baina bai adibidez fisikoki Marik aldaketak izan dituela aurpegian gehien bat, gero bai materialen aldetik eta besteekin gorputzen formazioa aldatu dela, gehien bat gaurko egunetarako ahalik eta hobekien egoteko erraldoiak eta ahalik eta hobekien dantzatu ahal izateko haiek. Orain ja, pertsonai horietan murgilduz, zeintzuk dira dituzuen pertsonai ezberdinak eta jakingo zenuke eraten ere bai, horietako bakoitzaren inguruan ezaugarriren bat? Bai, esan duen bezala Julenek adibidez, Tartalo dela lehenengoa, nistu jendeak gehien irudikatzen duena Txantrako konpartsari buruz hitz egiten duenean, azkenean bere ezaugarri garrantzitsuena da begi bakarra duena, ez? Azkenean, esan dudan bezala, pertsonai mitologikoak direla eta ni uste dut arraz ezagunak direla euskal kulturan, baina hori ni uste dut adibidez Tartalok begi bakarra daukala, sorginek azkenean sorgin itxura hori pixkat arrotza eta pixkat gogorra, basa jaun, adibidez ile luzea, hori bai aurra askori basajon gustatzen bazaie ile luzeagatik da, pixkat surfer itxura dauka baina. Eta gero Mari, esango nuke agian lauetatik dela itxura politena duena, bai fisikoki ere ez dena oso karikatura modukoa, eta hori da agian lauen arteko diferentzia fisikoa eta bakoitzak badauka bere kutsua, bere pertsonalitate moduko bat, bai fisikoki eta bai ere eratu dugun historia guztian zehar. Nor izan zen lehen erraldoien egilea? Erraldoi hauek auzolan egin dira, peinatik hasita sekzio batetik, eta azkenean jende asko egon da involukratuta, gaur egun jarritzotena konpartxan, ja parte diez direnak, ja hemen gurekin ez daudenak. Gero adibidez arropen aldetik eta bestelako materialen aldetik, azkenean hori auzolana, ezagunak, parte hartu nahi zuen jendea, eta azkenean bere garaian 1984an elkartu zen jende guztia, jende asko, eta azkenean hori auzolanean jaiotako proiektua. Eta gaur egun berdin jarraitzen du izaten edo gaur egun bertzen horbait da pixkat erraldoi berriren bat egin behar izan duzunean deitu dizuna? Gaur egun lehenengo proiektutik 1984an hor egon zen batetatik dela Blas Zubiza, bera da gehien egon dena urte hauetan, 37-38 urte hauetan erraldoiak konpontzen, erraldoiak zaintzen, berrikuntzak egiten, bera eta beste inguruko jendea, konpartsako parteek ere aldu izan dutenean lagunduta aldu izan duten moduan, baina bera izan da pixka figura hori egon dena pixka hor lantzen eta baita ere margolariren bat eta horreko, baina azkenan bai ez da pertsona bakar baten lana, baizik eta lantalde baten lana eta gehien bat auzo baten lana, kasu honetan. Komentatzen zenuen, erraldoiak eboluzio bat eduki dutela ere bai ezaugarri fisikoetan, lehen pisutsuagoa ziren gaur egun baino. Ze materialekin zauden lehenago inak eta gaur egun ze aldaketa izan da materialen erabilpenari dagokionez? Hasiera batean, proiektua hasi zutenean, erreferentzia bakarra Iruñeko konpartsa zenez, haiengan hartu zuten oinarria eta haien planoetan hartu zuten egiteko modua, eta gehien gorputza egonkorra izateko egur asko sartu zioten, gairo poliesterra ere, eta urteak pasa ahala egurrez egindako estruktura murrizten joan da eta balore gehiago ematen poliesterrari, askoz pisu gutxiago duena, eta horregatik 70 kilo inguruko pisu hasiera batetik, gaur egungo 50 kilotara dela gehien pisatzen duena, hori da diferentzia handiena, 18 urte hauetan. Nork eta nola aukeratu zituzten lehen jantziak? Lehen jantziak azkenean pertsona hauek mitologikoak diren heinean ez dute itxura bakar bat, azkenean kulturan
aldaketa asko jasan dituzte, hemen Galitzan moduzu edo Bizkaian adibidez, pertsone berdinek segurazki ezberdintasun asko dituzte. Azkenean, Barandiaran liburutik atera zituzten ilustrazio batzuk eta hortik egin zituzten trajeak alik eta antzekoen hango itxura zutelako. Eta gaur egun bai, trajeak berritu direla azken 12-13 urteetan, 2000 gehien bat, 25. urte aurrenetik, berritzen joan dira traje guztiak, eta hori bai azken aldian Maribelek egin dituela, Mutikalaiako Peñako kide batek, ezaguna konpartsarekin, eta berak egin ditu hain arte proiektu guztiak, eta egia esan erraldoien trajeen bilakaera geroz eta itxura hobeagoa izan dutela, ez hasierako azkenean auzolanez jaio ziren traje horiek, auzolanez jaio ziren, baina ere itxura aldetik hori. Eskumin askorekin, baina agian alde horretatik pixka flojoago zeuden, eta orain berriz modista batek egindako proiektuak dira. Doinuen eta dantzen inguruko galdera pare bat egingo dizkizut. Ze doinu aukeratu eta dantzatzen duzue konpartsan? Bueno, azken finean konpartsa guztiak bezala, ni uste dut gehienbat kaleko ateraldietan bi dantza mota edo bi musika mota erabiltzen ditugu, bai pasakaiak edo kalejirak eta baltsak gehienbat. Azkenean hori gaitarien eta txistularien erabakia da ze melodia eta ze doinu jo nahi dituzten, baina horiek dira bi estiloak. Baltsak plazan dantzatzeko, pixkat koreografikoak eta pasakaiak edo kalejirak mugitzeko alde batetik bestera. Eta gero bai ikuskizun desberdinetan eta plaza ikuskizunetan bai lantzen ditugula beste motatako koreografiak, doinuak eta hori folklorikotik, larrain dantza da uste dut gure dantzen artean ezagunetarikoa, azkenan urte asko egin dugu, dantza luzea da eta jendeari normalan harritzen dio hainbeste denboraz dantzatzen egota eta egite ditugu koreografiak eta gero fandango, arinarin, jotak gehien bat, eta horrelako folklore doinu desberdinak, desmaio, kortez eta horrelako beste dantzak. Eta azken urte hauetan bai ikuskizun desberdinak egin ditugula, hasi gara lantzen ere beste euskal kultura eta euskal folklorearen barruan, baina beste egile batzuen doinuak baliatuz. Ez azken aldi honetan Nene Kantakekin egin dugu Xabi Aburruzagaren melodia bat, aurretik Xabi Solanorena, Korrontzirena, Julen Alonsorena, beste euskal musikako entitate batzuena, eta azkenean hori da lantzen duguna, bai baltsak normalean eta gero ikuskizunetako eta plaza dantzetarako beste motatako bueltatxo bat ematen diogu musikekin. Eta Julen, orain konta iguzu pixkat nola izaten duzue zuen urteko ekitaldien afera? Ze ospakizun edukitzen dituzue urtean zehar? Urtean zehar, beti auzoan baditugu 3 data finko, badirela auzoko jaiak, maiatzaren 1 inguruan ospatzen direnak. Gero abenduan ospatzen dira auzoko jai txikiak, eta irailean konpartsaren eguna ospatzen dugu. Eta gero urtean zehar irteerak egiten ditugu, ze jaietan antolatzen dugu ere erraldoien topaketa bat, eta gero etortzen diren erraldoiei bueltatu behar zaie bizita hori.
alde batetik. Eta gero bestetik, udale baditugu hainbat leku finko, emanaldiak egiten ditugunak urtero, adibidez Azkoitia, Azpeitia edo Sopela, haien artean, Agoitzera baita ere urtero joaten gara, eta gero urte bakoitzean irteera berriak ere suertatzen dira eta proiektu berriak. Horrelako kasuetan, logistikari dagokionez, erraldoiak eramatea ez da izango kontu erresa, ezta? Bueno, gu hartu diogu erraztasun hori edo, alokatzen dugu beti kamioi bat, eta horrekin moldatzen gara taldeak eraman da, erraldoiak kargatu, montatu, desmontatu, jantzi, eta daukagu dinamika hori hartuta eta erraz egiten dugu. Ekitaldiekin jarraituz, azken urte hauetan kontua aldatu izango da, zer nolako eragina izan du? Eragina gehien bat egiten da kaleko emanaldien bertan bera ustea, ez? Urte batetik bestera, gelditu gara emanaldirik gabe, diru sarrerarik gabe, ere, esan beharko. Eta gehien bat finkatu gara auditorietan edo antzerkietan, edo ikuskizun aforoak zituzten ikuskizunak edo emanaldiak aurrera eramaten, ene kantakekin egiten ditugunak kasu, edo auzoan ere izan ditu, guk berez antolatu ditugunak. Julen, zenbat partaide zabete gaur egun konpartsan? Partaide, bi bloketan gaude banatutak, ze alde batetik dago konpartsa handia eta beste alde batetik konpartsa txikia. Konpartsa handian egonen gara 25 pertsona inguru, erraldoi handiak eta kilikiak ateratzen ditugunak. Kilikiak bakarrik auzoko emanaldietan ateratzen ditugu soilik, eta ikuskizunetan edo ene kantakekin egiten ditugun emanaldietan. Eta gero erraldoi txikien taldea, baita ere guraso eta txikien artean, txikiak gehien bat dira dantzatzen dituztenak, egonen dira oraintxe bertan 21 haur, eta guraso haien gurasoekin eta izango dira 35, 40 taldean. Eta hemen, kide berri bat, pertsona batek konpartsan sartu nahi duenean, nola izaten dira hastapen horiek? Zein da izaten duen ikaste prozesu hori? Azken bola da, gehien bat, gure aldetik beti sartzen dira, erraldoi handietara pasatzen diren pertsonak dira erraldoi txikitatik pasatako aurrak. Orduan ikasiak pasatzen dira, bakarrik pisuaren aldaketa somatzen dute, eta azkenean lehenengo urte horretan bada pizkat erraldoi berriari egitea, ez? Pisu berri horri Oitzea. Oitzea. Hori da. Eta ekitaldi bakoitzean, ikusten ditugu erraldoi handiak direla, hauetako bakoitzak zenbat erabiltzaile behar izaten ditu? Berez, bi pertsonekin dantzatu daiteke, gero normaltasunean, beti behintzat 3 pertsona edo egoten gara erraldoi bakoitzeko. Eta kilikiek? Eta kilikiek auzoko emanaldietan bakarrik ateratzen ditugunez, bertan egiten dugu binakako txanda, irteera erdia egiten dugu partaide batek eta beste irteera erdia beste partaide batek. Eta emanaldietan, ikuskizunetan berez, bakarrarekin pertsona bakarra egiten dugu emanaldi guztia. Zein da konpartsak finantziatzeko duen modua? Gure finantziazioa gehien da peñak emandako diru laguntza, urtero ematen dugu diru laguntza bat,
eta auzoko jai batzordeak beste diru laguntza bat. Eta beste aldetik, gure emanaldietan ateratzen dugun dirua eta konpartsa taldetik baita ere baditugu saltzeko produktu batzuk, gomazko erraldoiak, liburuzkak eta bar, eta bertatik ateratzen dugun dirutik, urtean zehar antolatzen dugun ekitaldi eta emanaldi guztiak, eta jantzi aldaketak eta bar, bertatik ateratzen da. Julen, zer eragin eta onarpen sozial ikusten duzu konpartsaren inguruan? Gure aldetik berez oso ona somatzen dugu, hemen auzoan egiten ditugun emanaldi guztietan, beti gaude jendez gainezka inguratuta, eta kanpora joaten garenean eta bar, baita gure pertsonaiak ezagutzen dituzte, gure produktuak oso ondo saltzen ditugu, eta feedback hori beti jasotzen dugu, orduan guk oso pozik gaude oraintxe bertan egoera sozial horrekin eta jasotzen dugun guztiarekin. Pertsonaiak ezagutzen dituztela erraten zenuen, zein erango zenuke zeintzuk direla pertsonaietan maitatuenak? Erraldoi handietatik lau pertsonai maitatuena edo ezagunena Tartalo da, dudarik gabe. Eta orain bukatzeko, gustatuko litzaiguke ea egiten duzun azken hausnarketa bat, geroari begira, konpartsaren etorkizunari begira, eta zeintzu diren dituzuen asmoak konpartsa gisa. Gaur egun, gaude lokal berria sortzen edo egiten eta, orain arte udaleko beste lokal batean geunden, udalarekin konbenio batera iritsi gara eta auzora ekartzea lortu izan dugu. Beste aldetik, gure etorkizunera begira, 2 urte barru gure 40. urte hurrena ospatuko dugu. Eta baditugu hainbat proiektu, alde batetik buruan, orain dela pilo daramagu buruan proiektu batekin badela ikuskizun berri bat, mitologiaren inguruan, ipuin musikal antzeko bat, sortzeko asmotan gaude, pertsonai berriekin, mitologiaren munduko pertsonai berriekin, non parte hartuko luketen pertsonai berri horiek, baditugun pertsonai guztiak.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.